Baina ide armaiotik errexe ateratzen dagoan. Urdun, normala, bueno. Normala da. Bai. Hemen lehen uste zen hori zala, zea bat. Oin zate askotan, enfermedadia dela, zate gue batzuek. Beste ez dugu ez naturala dela, beste ez. Urdun zate zen, dela, zala, zea bat. Oitura bezalako zea bat, atea zana. Entenitzen zu, ez duen komprendentzen jendeak, sentitzen zuela hola. Eta hori, etxitzako ne ondo irutzen, eta kristonak eman. Hori, hemen zautzen, zate, nik ez da zehatu, osumatu baino, nire zionak, bai, horgetek kaiak maioan, juntzen zian eta mantzen zion gion, kristonak olako batzuei, hori haitzen ditu. Eta abadeen bildurra zen, gu marikoiak edo izatea ez da. Eta hor duen, guk debekatuta geunden elkarreri eskua garratea edo ikututea, edo loko duzen bat. Orduan esaten euskuen beti latinez, dana esaten zen latinez, ez da, noli metan jaren, no mitotez. Ez da, ez ikutu. Bueno, ba, maizte tambe, ba, inbirziten gau nola. Eta, pentsaizu, zenbatean nio zen, ba, orduan ekao, mutiko arteko harreman, edo harreman, balizko harreman balego be, ba, hori oso erabat gaitxetxe diokin eurak. Eta akorten az behin, bi mutiko, ba, jope, zeak iri ezinak, ba, auskalo zeatzen sartu zein bizi gobe baten. Ba, tontu horretzen, ero, jola zein, ero, eh. Topo zituen da, bizi automatikamente etxera. Ba, nik ez da gite, izango zen gu orduan, ez goben, ulertu zeatik eta zera, baina igual, homo sozialetari egiten, nik ez da zeatik izango zen. Baina, olako zeren bat. Da, estriktu izan oso, maila horretan. Orduan, ba, horrek oso duken erabat araututa eta alkarren artin aurrien ezin dagoen dinostu eta gutxi horiek, vamos. Oain, danak errespetatzaia, berda mesela. Porque oain endakie, zein nola dan da nuna datorn den gauzak, baina lehen hori zan hori. Homosexualidean inguruen, nik ez dut ez zerraitzen. Osa hori behin, ez dutela ez zerraitzen. Ez dut ez zerraitzen, baitzein den oso gutxik jendean horren inguruen. Eta hori, joder, hori behar dela prioridadiat, badona, bakiguna, badona, baina ez da nahi inun atiatzen, eta atiatzen denetan behi dela, atiatzen dela, ba, broma txarrak egiteko. Bai, beste inguru bat zuten egon bada eta aukera gaio behitzeteko eta bizitzeko eta naturaltasun guziak, baina behi etxarri ba. Mutilen arte, ez da, osea, Homosexuala izan zaitezken, gehien izan zaitezken, no ez, o gara da, hola, itzeke, natural, lasei,